Egunon guztioi eta eskerrik asko agerraldi honetara etortzagatik. Gure kezka adierazi nahi dugu, osasun mahaiko fase honetan prozedimenduagatik, ematen ari den garapen ezagatik, ikusten dugu presa handia dagoela lantaldeetako lanak edozein modutara zehaztapenik gabe aurrera ateratzeko. Teorian metodologia bat zegoen zehaztuta, epe batzuk zeuden zehaztuta, baina ikusten dugu interesaren arabera metodologia horiek eta aldatu egiten direla. Orduan, lantalde batzuei presa handia sartu zaien eta eztabaidak ez dira eman behar ziren bezala, eta beste batzuei ikusten dugu denbora ematen ari zaiela. Eta hau txikikeria bat eman aldu, baina ez da, zeren ikusi dugu prozesu osoan zehar, hainbat eztabaida eta batez ere potoloa dena eta hor ikusten dena eman nahi ez dena gobernuaren aldetik publiko-pribatuaren arteko harremanaren inguruan, ez? Talde batetik bestera rebotatzen ibili delako gai hori. Orduan, guk gure konpromisoa adierazi dugu, ordu pilo bat sartu ditugu beste eragileek bezala, eta hemendik ere gure esker ona parte hartzen ari diren eragile guztiei, asko direlako, baina guk gure konpromisoa adierazi dugu hasiera-hasieratik prozesu honetan, ekarpen asko egin ditugu, hainbat lantaldeetan gure babesa ematen ari gara dokumentuei, lan txukuna egin delako, baina ikusten ari gara eman beharreko eztabaidak eman behar direla. Eta eztabaida publiko-pribatuarena behar den bezala, ez baldin bada askatzen sistema publikoaren aldeko oso argi geratu behar da dokumentoan, osasun sistema publikoaren defentsa, sustapena eta privatizazioari ateak ixteko. Eta guretzat hori, benetan, gakoa da EH Bildu akordioan egon edo ez egoteko, ez? Orduan guk eskatzen duguna da, metodologiak errespetatzeko, hemen ez du balio orain egiten ari den bezala, interesen arabera, gauza batzutarako metodologia bat eta beste batzutarako beste bat. Aste honetan ere ikusi dugu, zer gertatu den, metodologia bat zegoen emanda eta aldatu da. Bestetik ere, aurreko astean ere, publiko-pribatuaren bilera egon zen, bertan emendakin bat atera zen aurrera, eta orainik ez dugu ezagutzen bertako akta eta ez dokumentoa, eta serioak izan behar gara, asko dagoelako jokoan, eta beraz, eskatzen duguna da gauzak ondo egitea. Gauzak ondo egitea, zehaztapenez eta eman beharreko eztabaidak eman da. Eta zalantzari gabe, publiko-pribatuaren korapiloa askatu behar da, osasun sistema publikoaren defentsa irmoa argia izan behar delako.